Gaure asteartea martitzena dugu eta gaur abenduak 10 giza eskubideen nazioarteko eguna dugu eta giza eskubidei buruz hitz egiteko aukera izango dugu. Tartea Olarizu Etzarte Merino dugu gure artean. Olarizu, egunon. Egunon. Kontua da jesuiten etzea, hau da, hemen Durangon dagoen proiektu bada eta proiektu horretaz berbetako aukera izango dugu. Esan beharra dago, Fundación Eiakuriak kudeatzen duela proiektu hau eta hasteko gero azalduko dugu zeintzuk diren Fundación Eiakuriak eskuartean dituen proiektua, baina hasteko jesuiten etzea zuek kudeatzen duzue eta zer da fundazioa? Berkontego zu pizka bat. Fundación Social Ignacio Ellacuría, berez Fundación Ellacuría holan erresa esaten dugu, baina Jesusen lagundiko gizarte erakunde bada. Beste helburu nagusi bezala, gizarte interkultural bat sortzea edo eraikitzea izango litzake, ez? Eta horretarako gizarteratzeko proposamen asko dekoguz, guk Bizkai aldean egiten daguz, baina beste lurraldeetan ere beste erakunde batzu dauz, eta topaketa espazioak edo topaketarako espazioak eraikitzen daguz, bai etorri berri diren pertsonak eta bertokoak garenok elkar ezagutzeko eta elkarrekin bizi ahal izeteko, ez? Hori pizkat egiten dugu, bai. Eta hemen Durangon jesuiten etzea kudeatzen duzue. Jesuiten etzea ezaguna zaigu Durangor guztiontzat, ibilbide, ez dakit nola esan, baina ibilbide luzea izan du, ez? Bai, jesuiten etxeko proiektu hau aspaldi hasi izan, jesuitak bertan bizi zirenean, ja hasi ziren udaletxeekin eta zerbitzu publikoekin harremanetan jenteari harrera etxe bezala eskaintzeko, ez? Eta familia antzeko bat eskaintzeko. Gero gu ja 2020 urtean Fundación Eiakuriak kudeatzen hasi izan, jesuiten elkartea Durangoko etxea itxizabenean, hor sartu ginen gu, eta batzutan esaten da jesuita joan indiela, baina bertan jarraitzen dago, ez? Bai eskola eta bai jesuiten etxean, bertan gauz proiektu honi jarraipena emoten. Eta bertan jesuiten etxea zuen funtzioa zein da, nola egiten duzue lana, esan duzu, migratzailekin eta herritarrekin, horre topagune bezala, nola kudeatzen da hori, zein da zuen eguneroko tasuna esate baterako? Bertan pertsona ezberdinak bizi die, askotan esaten dugu batzuk jente asko bizi garela bertan, batzuk bertan egiten dugu lan, baina bertan jente batzuk egiten dabe lo, egunero, baina jente asko bizi gara elkarrekin, ez? Orduan, momentuz gurekin prozesu bat daramaten jentea bizi da bertan, ez? Euren gizarteratze prozesu barruan bizileku bezala erabiltzen da, baina ez da lo egiteko leku soia, ez? Bertan Durako jente pilo bat badabil voluntario bezala eta danok bizi gara batera. Danok zaintzen dugu etxea, danok afaltzen edo lo egiten dugu nosbenka batera, ekintzak egiten dugu, turnoak egiten dugu, eta herriko ekintzetan elkarrekin parte hartzen dugu, ez? Helburua da, gertutik ezagutu eta elkarrekin bizi ahal izatea. Beraz ez da aterpetxe bat. Ez. Hori argita garbi, ez da? Ez, guk esaten dutzugu, edo deitzen dutzugu proiektu hauei komunidad de hospitalidad. Harrera etxea, harrera elkarte bezala bizi dugu, ez? Eta askotan esaten dugu etxe badala
uste dugulako jente desberdina elkarrekin bizi aldalako, baina are gehiago elkarrekin bizi nahi dugulako, ez? Elkarrekin bizi algarra, baina elkarrekin bizi nahi dugu. Eta horrek beste zentzu bat emoten dutxo proiektuari, eta harrera honi, ez da? Olarizu, esan duzu, harrera etxe moduan, ez da? Holan definitu daiteke jesuiten etxea gaur egun. Bertan, migratzaileak eta herritarrak, ez da? Durangarrak zarete batez be, bolondresak? Bai, kanpoko baten bateko bai, baina bertoko jentea guretzako garrantzitsua da bertoko jentea aukitea, ez? Azken finean herria bera bai eraldatzeko eta herritiko bazenean jentea agurtu alizatea eta bertoko jenteakin joan alizatea beste narratiba bat sortzen dago herrian bertan, ez? Eta harrera egiteko modu desberdin badala uste dugu. Horregatik bertoko jentea garrantzitsua da, ez? Saretze hori erresten dauzkulako. Hor beraz, lo egiten da, jan egiten da, ez dakite, elkar bizitza hori, egunerokotasun hori bertan egiten da, ez da? Baina horretaz aparte, ez dakite, imaginatu, ez dakit, hizkuntza ezagutarazi, herrian eraldatzeko, ez dakite, ze motatako olan ekimen konkretuak egiten dira bertan? Bai, honetarako, ekintza ezberdinak egiten dugu, ez? Astero bai degula egun batean, ostegunetan, elkarrekin egiten dugu asamblea antzeko bat, eta asamblea honetan gauzak ikasteko, prozesuak elkar banatzeko, herrian pasatzen diren gauzak azaltzeko, apurat honetarako erabiltzen dugu, ez? Eta elkarrekin afaldu egiten dugu espazio hori konpartitzeko. Baina horretaz gain, badeko guz momentuak bolondresekin bakarrik lan egiteko. Eta orduan horretan, alderdi teknikotik, formakuntzak ematen duguz, hilan behin edo elkartzen gara, formakuntzak egiten duguz prozesuak elkarbanatu eta behar diren gauzak kudeatzen duguz, ez? Eta horretan, lehen esaten genduna, herrikoak direnak oso garrantzit, edo jenteak asko mamitzen dagoz horrek, ez? Oin dauela, edo San Faustotan, tortilla txapelketa dauela. Edo, herrian bertan dauzen ekintzetatik bai parte hartzen dugu, ez? Azkenean, etorri berri diren edo atzerretarrak diren prozesuetan bai parte hartzea eta bertoko gauzetan egoteak bebai indarra handia deko bai euren prozesuetan, baina baita herriko gauzetan ere, ez? Beti aberastasuna emoten dauelako. Eta galdera bat, atzerritarrak etorten direnak, hainbat tokitatik, perfil konkretu bat dekie ala ez? Bai, guk berez fundazioan deko guzen proiektuetan 3 perfil naguserekin egiten dugu lan. Egiten dugu lan emakumeekin, gaztiekin, 18-25 inguruko gaztiekin eta familisekin. Bai, lehengo harrera eta apur bat orientazioa egiteko Bilbon dekogun sedean zabala da eta proiektu batzutan perfil anitzagoak dauz, baina orokorrean eta nagusiki honek 3 perfilekin lan egiten dugu. Eta zuen taldean, fundazio eiakurian esate baterako, emota guztietako jendea dago, gazte jentea batez be, edo bolondresak... Bolondresak eta danetarik dekoguz. Jente asko dabilor gazerako klaseetan, aizialdi taldeetan, olako proiektu desberdinetan, eta jente asko dekogu. Bai, danetarik.
Hemen, proiektu hau jesuiten etxeak aurrera jarraitzen du, imaginatzen du, sandu duzunez, herrian ere parte hartzen duela, hor San Faustoko festak aipatu dozuz, adibide bat moduen, baina, hainbat ekimenetan ere parte hartzen dute, herritarrei esker, ezta? Herriko bolondresei esker. Momentu honetan, zenolako egoeratan dago jesuiten etxea momentu honean, posik, ez dakit, tolako gaur gainera nazioarteko giza eskubiden egunaren arira, bastakit nola esango zeunke dagoela pizkat egoera? Oin momentuen 12 pertsona dekoguz, edo bizidea gurekin, hemen Durangon, eta egia esan, dinamika oso polita dekogu, ez? Voluntarioen talde polita dekogu bai, apur denetarik perfil edo nagusiagoak edo gazteagoak, eta honek beti bizitasuna moten dago, ez? Gainera oin gazte asko dekogu, eta honek herriko giro honetan beti parte hartze handia deki, mendira joateko eta gure inguruak ezagutzeko gogo handiz dauz, orduan jasan giro polita dekogula. Beti izen dago giro polite, baina egia esan azkenengo hiletan animaute dauz honetarako, ez? Eta honek beti ematen dau jarraitzeko gogo hori eta ilusio hori, ez? 12 pertsona kopuru polita ez da, ez? Bai. 12 pertsona eta gero hori badin eguna azkenean 20 inguru elkartzen gara, ez? Elkar bizitza honetan. Así que, bai. Oso ondo. Hor proiektu bat, eskuartean duena Fundación Eiakuriak, baina badago beste proiektu bat, ez da? Konta iguzu? Bai. Durangon oin bertan, hori jesuiten etxea proiektua dago, baina baita be loturak proiektua Durangon martza jarri gendun 2023an. Loturak proiektua Ukrainiako gerra hasi zanean, Eusko Jaurlaritzak martzan jarri zauen proiektu bat izan zen, Euskal Herrian erantzun solidario itzela egon zelako, ez? Eta erantzun hori apur bat ordenatu eta gestionatzeko. Horren arira sortu zen loturak proiektua Ukrainako familiei harrera hori egiteko. Proiektu hau familia baten inguruan, bi adar nagusi ditu, bat dira harrera edo familias acogedoras esaten dutegu, eta da jenteak etxean lekua dekonien familia bat euren etxean hartzea, eta 3-6 hilabetez eurekin bizitzea. Eta beste bada tokian tokiko harrera taldeak, esaten dut, edo grupos locales de acogida. Eta hori da, herrian kokatzen den familia baten inguruan bolondres talde bat sortu, apur bat behar dituen edo dekiesan beharrak apur bat horrek lortzeko laguntzeko. Bai saretzea, bai umeekin kontziliazioa egiteko, bai hizkuntza ikasteko edo medikura joateko, apur bat saretze hori eta arraigo hori sortzeko herrian, ez? Eta berez leku berri bat eraltzen zarenean nahiko arrotza dan hori, apur bat etxe giro hori sortzeko, eta familia giro hori. Orduan Durangon familia batekin gauz, tokian tokiko harrera talde batekin. Bere garaian 2 talde haukin daguz, eta orain batekin gabiz batek bukatu zauen, bere itinerarioa, orain bigarrenakin gabiz, eta oso prozesu politakin bai. Hemen Durangon beraz, aipatu duzu ezta, Durangoko familia bat bide laguntzen hasi da, eta zenolako esperientzia, ez dakit, familia ez dago hemen, baina jakingo duzu horri jarraipena ematen diozulako, ez da? Zenolako esperientzia da, ez dakit, zer kontatu adibidiguzu? Bi aldetatik normalean izaten da orokorran esperientzia oso ona.
etorri dan familiak normalean esaten dago, bakarrik ez dalako sentitzen, eta hau bere itinerarioa sortzeko bai familiarra eta kide bakoitzana oso importantea dalako, bakarrik ez sentitze horrek, garrantzi handia deko, gero aurrera pauso gehiago egin ahal izateko, ez? Orduen hori da gehien errepikatzen da bien gauzetariko bat, ez? Eta maitatuak sentitzea. Ez, askotan esaten dazkun lehengo familia honek esaten dago, eske enau bakarrik eta maite gaituzte, ez? Orduan horrek guretzako dekon garrantzia eta batez beurentzako dekon garrantzia, itzela da. Eta gero voluntarioetzako nik uste dut, egiteko beste modu desberdin bat zabaltzen dugu zela, uste dut. Eta begirada aldatzen dela, sortu aldiren arazoak edo galderak beste modu baten erantzuteko eta begiratzeko aukera zabaltzen da. Pertsonak gertutik eta eurekin bizi garenean beste modu baten sentitzen eta bizitzen daguz, ez? Orduan, nik uste dut hori beste eremu baten ipintzen gaituela harrera egiteko modu honek. Beraz, loturak proiektua azaldu dozune bezala, hemen Durangon badago, familia bat, hori imaginatzen dugu hemen Durangotik kanpo egiten dozuela lan hau, ez? Bai. Fundazio Irakuriak Bizkaian, pertsonaldekin batera, beste erakunde batekin eramaten dugu talde honek eta familiarragile honek bai, Bizkaian hainbat lekutan gabiz. Eta jesuiten etxean bezala lan egiten dugu bai familiekin edo etorri diren pertsonekin, baina baita voluntarioekin bai, ez? Esaten gendun helburu hori bete ahal izateko, ez? Gizartea eta gure gizartea eraldatzeko helburu horrekin. Orduan bai, Bizkaia osotik gabiz. Eta momentuz, esperientzia hemen Durangone jaso duzun bezalako, ez da? Positiboa eta beharrezkoa? Beharrezkoa guztiz. Beti egoten dira arazoak, beti egoten dira erronka berriak, beti egoten dira gaizki ulertuak, baina honek dekon ez dakita altxorretako bat edo gauza honetarako on bat da hiru perfil desberdin gauzela harreman honetan, ez? Badau familia, badau voluntariak, baina badau pertsona bat harreman horietan sortzen diren edo arazoak, edo gaizkulertuak, edo gauza honak kudeatu ahal izateko, ez? Eta horrek uste dut onura handia ekartzen dauela. Ez? Orduen, harremanak sortzen direnean, horrek kudeatzen goaz danok batera, ez? Eta ikasten goaz danok batera zelan joan egiten. Hori da. Eta hemen olarizu beste 3. proiektu baten asmoa. Bai. Asaltzeko, irrikan gaude. Konta iguzu. Bai. Urretzindorra proiektua mentoria proiektu bada, ez da bakarrik Illakuria Fundazioak eramaten dauela, beste hainbat erakundeko proiektu honekin lan egiten da bez, baina Fundazio Illakuria kontxe bertan badekoz voluntarioak proiektu honek jartzen da harremanetan unibertsitate garaian dauzen gazteak, eta uste dut 10, 13 edo 14 urte bitarteko ume edo gazte bebai migratzaileak edo migratzailean semeak direnak, ez? Modu honetan aisialdian aukera desberdinak eskaintzeko esperientziak egiten da bezalkar gazte nagusi bat eta gazte bat edo ume bat elkarrekin elkartzen dabez eta mentoria hori egiten dabez edo ide laguntza hori egiten dabez ekintza ezberdinak sustatuz. Zinen bara joatetik
mendira joatera, edo, bueno, horre bai, bakoitzaren interesen arabera, moldatu egiten dira. Zaten da, astean ordu batzuk elkarrekin egotea, eta hori, Durangon badekoguz pare bat voluntario, eta oin bagabiz haber gazten umeren bat animatzen badan honetarako. Así que bertatik baten bat ezagutzen badugu, gurekin harremanetan ipini eta ziur esperientza polita sortzen dela. Hemen Durangon lehen aldia izango zen proiektu hau martzan jartzen, ala, bueno, hau esperientzia hau beste udalerrietan dago? Bai, esan bezala, bueno, uste dut Euskal Herri kanpotik sortu zen proiektu badala, eta Euskal Herrian ja badauza erakundeak urteak daramatzetela aurrera eramaten. Ez da gure bertoko esperientzia bat, beste egin batek badabiz. Eta Durangon gazte bat ibilizan, bueno, jesuiten eskolako ume bat egon zan, gazte batekin eta oso aberesgarria izen zan. Oso pozik urten ziren bai voluntaria bai gaztie, eta bueno, bain jarripen hori emoteko, eta bueno, uste dugu gauza politak porten diela. Así que baten bat animetan bada, ederto. Beraz, badago voluntario bat, pare bat, ekogoz, bai. Pare bat, hemen Durangon, eta zer da behar duzuena? Behar dugu, hori, 10 eta 13 urte bitarteko ume migratzaileak edo migratuak izan diren familien seme alabak. Orduen, voluntario hauekin elkartzeko eta hori proposamenak eraiki alizateko. Eta topaketa espazio horrek egiteko. Beraz, 10, 13 urte hori da, hortik. Tarte horretako gazteak behar duzu edo umeak, bale. Hori da. Bueno, hori batetik, eta, bueno, aprobetsatuz hemen zauzela, Durangon ibiltari 2024 martza solidarioa izango da, hemen, Alboanek, Egia Kuria Fundazioak eta San Jose Jesuitak ikastetxeak antolatutako ekimena, gainera gaur prentzaurrekoa izango da eta horre azalduko dituzte nondik norakoak, baina Valentziako danak eta Libanoko bombardaketek kaltetutako pertsonei laguntza emateko ibilbide bada, ezta? Bai, hori ja pare bat urte uste dodaragula ekimen honekin Durangon bertan, eta hori martxa hau antolatzen da, diru bilketa hau aurten bai hemen gertu haukin dugun egoera honi aurre egiteko, baina bai urrunago dago zanei bebai apur bat laguntza hori eskintzeko egingo dugu diru bilketa hori, eta bueno, barro egongo gara beste pertsonen gaiti bai ibiltari hori egiten, gu jesuiten etxekoekin eta loturako voluntariekin egongo gara bertan, batzuk ibilten, beste batzuk voluntario bezala, bueno, orduen nahi dauenak eta egun politak izaten die, hori, topatu egiten garelako ez, eta gainera olako ekintza edo olako helburu batekin, beti elkartze horrek bereziak izaten direlako. Abenduaren 15 igande honetan? Igande honetan, izaten da, ibiltari. Eta bertaratzea nahi dutenek, zer egin behar dute, nora joan beharko dira? Bai, nik uste dut hor Alboaneko web horrian aukingo dabe inskripzioa egiteko linka edo formularioa, uste dut bertan aukingo dabila aukera, Alboanen bertan. Eta amaitu behar dugu giza eskubide nazioarteko eguna. Ze nolako eguna da, batez be danontzat, herritar guztientzat eta bereziki zuentzat, ez? Bai, guretzat garrantzitsua ez, eta lehen esaten gendune. Gure egulako
gero eta handiagoa dan anistasun honetan, nahi dugulako, edo esaten dugulako elkarrekin bizial garela, baina gainera lehen esaten genduna. Elkarrekin bizi nahi dugulako, ez? Honek aberastasuna ekarten dozkulako, honek gizartea beste modu batera eraikitzen laguntzen dozkulako, ez? Anitzagoa, aberasgarriagoa, erronkaz beteta, guztiz, baina, badanantzako lekua dagoelako, ez? Ordan, mezu horrekin. Oso ondo, gogo eta horrekin, eta mezu horrekin bukatzen dugu, Olarizu Etzarte Merino, Eia Kuria Fundazioko kidetako bat hemen gure artean, eskerrik asko, azalpenak eta argibideak ematearren. Zeuei. Urrengora arte. Urrengora arte, bai, agur.